Kaixo, egunon, kemo zabete? Horrela zen honi ere zuen artean. Beno, lehenik eta behin, nire zorionik, beroenak eta nire eskarrak, eskaini nahi dizkizuet zuei, haur hauen gurasoei, haur hauen irakaslei, eta nola ez, haurrei beraiei. Zorionak, bihotzez, txalo bero bat zuentzat. Zergatik zorionak, aukera izan dut ikastolan izateko, elkarrizketa ere intziaten, saiotxo bat eskaini genuen, eta 3 motibogatik. Bat, euskaraz, bizi eta amesteagatik. 2, humorez bizitzan jarduteagatik. Humorea ez da barrera gara bat, bakarrik. Humorea da jarrera bat bizitzan. Jarrera eraikitzailea, alaia, bizikidetzaren alde egiten duena. Eta hori egiten dute zuen aurrek ere. Eta 3, eskerrak eta zorionak kulturaz blaitzeagatik. Gaur ikusiko duzuen lan hau egiteko sorkuntza egin dute, kantua, dantza, antzezpena eta kulturak egiten gaitu, persona bezala eta komunitate bezala. Beraz, 3 motiboiengatik, eskerrik asko eta zorionak. Ikastolari eta zure. Hori esanik, zer esango dizuet ba. Ni bat gehiago naizela. Inurri gara, deno daukagu zer eman eta zer jaso. Eta deno gara beharrezko. Eta importantea da horren kontziente izatea. Deno daukagula zer eman. Beraz, hemen nago, baina zuetako edonor egon ziteken. Hori esan da, esan ni Jose Maria Gerretxek ere isetan naizela, eta nire aita Xebero zala, errezildarra. Xebero, behatzean ari arreben artean txikina, Lasarto irara joan zan lanean Mitxelinea, eta ezagutuzun gure ama, Nati, Lasarto irako baserritarra ere. Han jaio ginean 4 seme, ni txikina. Eta garai hartan, ni 1974ko maiatzaren 1 jaio nintzelako.
nik eskola nazionaletan ikasi nuen. Eta ez nuen ondo pasa. Ordungo hezkuntza sistema eta eskola nazionaletan zigortzailea zen alde batetik, eta beste aldetik ni euskalduna izanik, gutxietxita ere ikusi nuen neure burua, behin baino gehiagotan. Gazteleraz ikasi nuen, gazteleraz jolastu nuen, gazteleraz jolastu nintzen futbolian, gazteleraz hitz egiten nuen lagunekin, eta gaztelerak zati handi bat hartu zuen nire bizitzan. 16 urte bete nituenean, ez dakit, gero ikusiko zuen nire ama hemen ere, eta nire familia eta beste batzuk. Nire ama nola kategista zen, ez dakit horregatik izango zen edo, baina 16 urte nituela entzun nuen ahots bat. Nor zara, non bizi zara, nolakoa nahi duzu izan, nun bizi. Eta izena eman nuen euskaltegian. Erabaki nuelako, Jose Mari euskeraz bizi nahi zuela, euskeraz amestu nahi zuela, zuen nomia bezala. Horrela ikasi nuen magisteritza euskeraz. Eta izena eman nuen Lasartoria barra euskaldundu dezagun euskera taldea. Orduan poesia gutxi, ekintzaileak. Han hasi ginen herrigintzan, eta han sortu genuen aurrentzako egitasmoa. Olentzeroren jaialdia. Lasartoria hartan, 10 aurretatik 8 ez zeukaten euskera etxean, ez zeukaten euskera kalean, eta astean 2 ordutan eskolan, besteik ez. Olentzero zeintzan ere etxekiten. Horregatik hasi ginen Olentzero antolatzen, eta gero halako batian, Agustin Mujika Takolorekin eta Patxi Sanz Pirrutxekin porrotx jaio zen. Hola hasi ginen, euskara eta laitasuna. Lasarterako aurrentzat. Egun batetarako abentura zana luzatu zen. Eta denborarekin konturatu ginen eredu ere baginala. Katxiporreta umeek. Malabarismoan arrautze puskatu, umeak sukaldian arrautze puskatu. Arazoz baino gehiago izan genituen arrautzekin etxetan. Orduan, ereduak ginala eta zen genuen, hasiera guztietan bezala, kopiatzen hasten zara. Guk ez genekin kantatzen, oraindik ere erdipurdi. Baina perfecto da oso. Ez genekin kantatzen, ez genekin antzesten, gu ekintzailea ginen. Hasi ginen ikasten, eta historiak ere klasikoa zian, sketxak, Manolo Urbidaren kantak, Aupa Manolo, eta beste kanta herrikoiak, beste hizkuntzetakoak itzulita. Xalalai, txalalai, riki, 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 riki. Gua ere kopiatu genuen, Inglaterrako zea batetik. Ben emakume bat etorri zitzaigun. Aizue, kontu zibili, Bartzelona neo naiz, eta nik entzunte zuen riki-rikioi ingelesez, kopiatzen ez ezkizua. Bueno, orduan, ereduren nola ginean, erabaki genuen euskara, alaitasuna eta balioak jorratzen hastea, sudur goretik. Aurrei, haien begietara begiratu, haien bizipenak behatu, eta gure herriarenak dituenak ere, eta historiak hortik sortzen hasi. Eta gaur arte, gaur Jose Mari, zuen aurra bezala, euskaraz bizitza amesten du. Jose Mari, zuen aurra bezala, alaitasunez behiratzen dio bizitzari, eta horrela ekite dio. Eta Jose Mari, zuen aurra bezala, kulturaz blaitzen da, kulturak egiten bai gaitu. Pertsona, herria, munduaren aurrean. Gure honena jasoz, gure honena eman. Bihotza, burua, eskuak, sentitu, pentsatu, ekin, beti elkarrekin, gora euskal, hau, herri, irripublika! Eta biba zuek, hau paskoitik! Bueno, osatu bihatze. Agur, jende, ona! Pastor, aler, etorri!
Nenian zatokaba zontza, zeruan egakabelatzako bazuloan lotanatza, eta gutantza, zuaitzatetik kata motza, alaskan kulunka gautza, zelaiak horika horkatza, eta gutantza. Zuaitzatetik kata motza, alaskan kulunka gautza, zelaiak horrika horkatza, eta gutantza. Egun zentziko itza, errekeitu etxe lore jodei eta txotenika. Bakarra daukagu eta kantatu bizitza, bakarra daukagu eta kantatu bizitza. Ezekien gazte
Zaiatara Lapurdixu beroa denok herri batara. Txoko guztietan sortzen dira barre algarak. Beti martxan, herriz herri, ilusioak ezaintzen betiko lagunari. Tunel batetik bagoaz, burua gorderi, gora urrumorea horretatik. Gero konpon, beti martxan, herriz herri, ilusioak ezaintzen betiko lagunari. Tunel batetik bagoaz, burua gorderi, gora urrumorea horretatik. Gero konpon.
baina haur txiki eta herri txikiek ere altxatuko dituzte beren koloretako eskubideak. Guztinez egin zuen munduak lurraren koloreak, herritxoen forma hartu zuen eskutan oreak. Zapi berdeak eta zapi moreak, herririk herri oinez zabiltza mundu koloreak. Nire koloreak munduari nahi diote zan. Etxo ez ematik ez inoten tximeleta izan. Euskal Herriak koloretako haur txikiak aditu. Koloretako Euskal Herriak mundutxoak ditu. Munduak herritasko balden baditu. Gure herriak ere munduko koloreak ditu. Nire koloreak munduari nahi diote zan. Antxo
berriak gara, gure emanaldiena, itzelak izango dira, izagile gurean, euskal umeak araitzen, kopiatzea besterik, jakin duzue egiten, umorea da euskara, denen artean zabalduz, umeen atentzioa, joango gara gu lortuz. Ametsurdin baten nago gustora, lo hartzean hasten baita niretzat, itsasora, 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 metsurdin baten ozeanora, sartuta banoa, uinen errigora, itsasora, itsasora, itsasora. Beldurrik gabe bizitzearen askatasuna da, pirata baten atxorrandi dena. Volatu banean joango gara.
diogu eguzkiari. Goizero egin diezagunare, koloretsua argi, esnatu dezan bihotz barrutan, lo dugun biziko zori. Irrifarri eskor bat margotu, diogu ego haizeari, sekula ez da berriz izango, berri beltzen mandatari. Kantu zarren doinuan orain, piri-piri txistu dadi. Irripar potolo bat margotu, diogu laino beltzari. Orain euria milaka tanka, koloretsu kanduari. Ziztristinetan bizia manaz, gure herri zuri beltzari. Irripar arditsu bat margotu, diogu ilargiari. Orain iberatan zilarrezko, irripar pilpila dabi. Perutziek eta ibiltzen da, amez gaiztoen eiztari. Irripar erraldoi bat margotu, diogu mundu zarrari. Bere buruari irandoan, nahi gabeko bidaiari. Munduko herri guztitan herri, zapi bat eratu herri. Irripar txikitxo bat margotu, dio neure buruari. Eguzki hilakin edo haize, mundu zaharreka euri. Denak enukari baitira, irri egiten dunari. Irri egiten dunari. Chifleko ahoia, utziz, oi,
Bueno, bakien hau pastoralaz aparte omenalditxo bat izan bertzula, eta omenalditxo bukaerakan beti zoz ez enbariz omen da. Hane izan ziren zu, holtzan gainin, otute zaude, hoxe, nito gauzat. Ez nago, jute mikrofonu gine hotea, baina. Eta hola, hasi ginen pentsatzen, nola ze hitz ezen, ez? Eta okurri zikun, zehatik ez genuen egen, Gerritxe eta Porrotx, Marimotos, Takolo, Pirrut, danak hartu, eta egin dituen Ota zazpidizko? Zema die? Hoxetago kanto danak hartu, aztertu, eta hoxetatik hitzek hartu. Eta hitz hoxekin, testu bat. Bai? Intentengoek, emozionok dena bat. Egunon lagun makarrak. Zerua oskarbia dizka eguzkia. Kuku eguzki ongi etorri, piztu duzu argia. Piztu hasia. Zeru erdian zu, izar artean dizdiratxu. Zuaitz artetik katamotza, adaskan kulunkan gau ontza. Zelaian korrika orkatza, eta guk, dantza. Gorria zudurra, alaitasuna. Haua, marruiak, musuak, bihotza maitasuna. Tope, Tomaxa, hau da eskuen martxa. Joan nahi nuke zurekin itxasontzian altxorbia bandera beltza hartuta. Run alde batetik bestera. Desberdinak ditugu deiturak, ohiturak, kulturak, emaitza aberatsak dakartzaten baturak. Ai Josemari, ai bilibari. Apatxegin, mintzatu, nola bizizaren kontatu. Joan eta joan, bidea egin nahi dut zure ondoan. Aberatsa naiz, lagun zaitu dalako. Negar malkoak, irrigoxoak, elkarrekin banatzeko. Begietako dirdira irribarrea ahoan, ezin ditut eskutatu zu ikusterakoan. Bihotza, bera bezain handi, izadiaren eskuzabal, txoko guztietan sortzen irribarre eta algara, ilusioak eskaintzen betiko lagunari, lanean kantu kantari, ipur mazaia dantzari, arantxantxan, jirabira ipurdia mugitu beti. Ezpatak egin ditugu guk makiekin, bandera beltzaren pean gatoz eta prez gaude abenturarako. Saltoka hasi eta egan egiteko gogoa niri bihotza taupaka, aire ertzera doa. Elkarrekin munduan ibiliko gara, guretzat mugarik ez da. Zaldi pintxo baten gainean, kontu bat ahoan, zudurrean gorri, bihotzean irri. Txokolate eta marruizko ametsak eznezko musu,
begipozak, txorakeria eta kontu aldrebezak, saltoka urrazpian saltoka, ez egin niri ozka. Eskuetan, bizitza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Gorriz, gure zudurrak ere, une goxorako, gaixorik zinen lagunei, musuak banatzeko. Herrikoia gara, festazaleak, mundu berri baten asmatzaileak, neska mutil, bihotz eta buru, euskal piratak gu. Umblemble, kopa hori, txirri azka, altza kopa hori, ieu. Artzainak esaten badu A, nik erantzuten dut B. Hartaldetik kanpo, jauzita salto, bizina ez liurre. Nongotarra garen galdetzean, harrotasunez esan, euskaldunak gara. Euskal Herriak koloretako aur txikiak baditu, koloretako Euskal Herriak mundutxoak ditu. Herria eraiki nahi azal eta mamiz, euskaraz jolastu eta euskaraz ikasiz. Sentitu, pentsatu, egin, elkarrekin irriz. Haua, bizi, belarria prez beti, brinko eta brinko, euskaraz. Amets politura, nahi nuke gaur ere sinistu. Mende erdi bat joan eta hor konpon. Beti toki berean ezin gaitezke egon. Euskaldun oin amezlarietan, taupadak entzuten dira. Erori eta altxa eta erori, horixe da bizitza da hori. Gure mundua, borobila, bueltaka dabil. Aio, gure lagun honak, nor nahi du musu goxo bat? Marruizkoa, txokolatezkoa, eta txoko marruizkoa, denintzat, agur bat lagun maite, nola ez berriz ikusi arte. Ez zaitugu ez ahaztuko, kalean, plazan eta txoko guztietan ozen dugu kantatuko. Esku batez, bihotz betez, itzuli nahi diogu, irrifar txiki bat margotu dio neure buruari, maite zaitut, pila bat eta tortilla, maite zaitut, ilar dirain eta buelta, maite zaitut. Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin lore hau nire gurasoi eskaini nahiko nieke. Nati eta Severo, zatozte? Nati, Severo? Zu ez zarete nire gurasoa? Amatxori begira izaten nintzen sukaldean, ama katekisa ematen zuenean, ni bere begira hauten nintzen, eta arek ez zuen izaten libururik ondoan. Laguna maite behar ziala, eskuzabalak izan behar genuela, eta hala esaten zuen. Ama el prójimo como a ti mismo, eta horren nahiko lan ematen baigu. Orduan, eta zu, Severo, landa lan beti, eta familia horreatea nahian, zue bilok, egin duten guztiagatik, zuentzat, gure nahiko nuke hemen izatea, zueta dute, eskerrik asko diote, denontako da, Orain dela 40 urteko kontutin, hasi nahi zizketan hasieran, gerora mundua aldatu da, gaur egun umiak itotzen zaizkigu, pateretan, galtzen zaizkigu itxasoetan, eziz beteta dago mundua, injustiziz beteta. Zer esan Gazara begiratzen badugu, bonbapetan egunero ikuste ditugu umiak erailtzen, eta mundua alaxe daukagu. Injustiziz, zapalkuntzaz, eziz beteta. Mundua aldatu zaigu eta gure Euskal Herri txikia ere bai. Horregatik guk ere aldatu behar dugu,
eta are gehiago aldaketak eragin behar ditugu. Gu jaio ginenean bi komunitate ginen Lasarte horian. Tartean, Mari Mototx, Mertxe Rodríguez Serrano, Extremaduratik etorri zan, haren familia 20 urtetik gora zitula zizan euskara ikasten, gure taldekide egin zan, eta gerora, Takolo, Pirrutx eta Porrotx ginenak, Pirritx, Porrotx, Mari Mototx, Amalur, Ilargi eta bestein bat emakume eta pertsonai etorri zezkigu taldera zorionez. Eta gaur egun Lasarte horian ez bi, 70 komunitate bizi elkarrekin. Aurrera egin dugu, baina erronkak areagotu zaizkigu. Eta errealitate berri horri, nondik egin behar dugu aurre, nondik. Etxetik hasita komunitate txiki horretatik, denbora eskaini hitz egiteko, borobien eseritzeko, elkarri begiratzeko, gure minak, gure zinak, gure tristurak, baina baita gure desioak, gure ametsak partekatu, denbora hartu hitz egiteko. Berdin ikastolan, eskolan, zorionak berriro ere egiten duzuen lan itzelagatik, izugarria da egiten duzuena, bai, baina irakaslei begira nao. Txalo bero bat irakaslentzat, aipatzuek, kultura eta balioak transmititzeagatik, eta txalo bero bat zuentzat, aipatzuek! Bueno, aipatu dut, etxea, aipatu dut, eskola, ikastola, aipatu behar dugu lagun artea, aipatu behar ditugu herriko eragileak, herriko elkarteak, Euskal Herriko herrigintza, aipatu behar dugu administrazioa, denok elkarrekin batu behar dugu, bakoitza gure kolorekin, elkarrekin ostadara osatu behar dugu, zebestela, batzika noin telefonoak existitzea, gure garaian ez zeudenak, eta beste balio batzuk. Beraz, elkartu, indarra egin, eta aurrera. Eta gurean esaten dugu mundua itxusia daola eta zeru bakarra ukagula urdina, hori da gure teiatua, gure aterpea. Horregatik bakarra dugunez, beso zabalek hartu hor ditugula munduko beste txokuetatik datozkigunak. Eta hoize, gurean goxatu, haien eskubideak aurrera atera, gure hizkuntza oparitu, haienengatik ikasi, eta hoize da bidea. Orduan, izokina gara, korrontaren kontra, alaxi izan da beti, oztopoak izan ditugu, baino saltoka egan eginez igerian aurre egin dugu. Nekeza izan daiteke, baino baita ere ederra. Empatia bat ematen digulako gu bezala ertzekoak edo zapalduak direnekiko. Horregatik gure hizkuntza euskara ez da bakarrik komunikatzeko tresna bat. Euskara da balioak zabaltzen dituen, etengabe zabaltzen dituen bitarteko ederra. Euskara, gure hizkuntza. Gora euskara eta gora Euskal Herria. Eta gu batzu, bueno, musu bat zuentzat, azteiki. Eta bueno, baten da gehiago jo berduena, bai ezta? Ez? Bai ezta? Ze hemen eskertzeko ere? Bueno, hau, bukau baino lehenugo, saltatik enguk, Josemai, plazer bat izen da, zuri esker dago hau, porque zuk espazen urrengo. Baina, hemen lan hau eman baldin babe aurrea, die, 6ako tutoria Leire Otero, 6beko tutori Belen Juaristi eta Ainara Uraka, 6beko tutorie Inigo González, 6beko tutorie Izaro Larrañaga, eta 6eko tutorie Bego Elortza. Eta noski, laguntzaile bezala Ainhoa Arrieta, Ugaiz Katalan, Cristian Briones eta Nerea Zabala. Aupa zuen! Txalo bero bat zuentzat! Gure zitzaileak! Bueno, bagoazen gantzatera! Koloretako amesak, esanako enean, eta ez duak gaua ikusten denean, satoka, zitakak, egiteko gogoa, nire bihontzak aupaka, aibertzen arroa,
elkarrekin hankaz gora, urtean jartzean, urrenean sartu egin. Begietan dira, hausunen dituta izan. Maite zaitu, maite zaitu. Lapi, patata, tortilla. Maite zaitu, maite zaitu. Lapi, patata, maite zaitu.